Apagaixo zemuz, nire izena Ander Hernandez da, eta gaurkoan, aldez aurretik kanbialetako matematikako liburuskaren ariketaren justifikazioa edo azalpena egiten dator. Lehenik eta behin, mila esker aukera hau emateagatik eta espero zuen gustokoa izatea. Nik hemen aurkezturiko ariketa, txerri eguneko azokaren ariketa izango litzateke, eta bigarren mailako ikasle, DBH bigarren mailako ikasleentzako zuzenduritako ariketa baten aurrean aurkituko ginateke ez. Kasu honetan, nire proposamenan kasu erreal bat izango litzake eta beraiek biziko duten zerbait izango da, ze, urtero ikastetxe desberdinetan egiten diren aktibitateekin lotura duen ariketa da. Kasu honetan, herri desberdinetan, ez nerian, txerri eguneko azoka egiten da, eta ikastetxeak normalean, beraien postua jartu dute, eta beraiek, beraien produktua saltzea dituzte bertan, eta gero lorturiko diru hau, ikasbiaia finantatzeko erabiltzen da. Beraz, nik kasu erreal bat proposatuz, matematika pixkat hurbildu nahi izan dut ikasle guztiei, ez? Nolabait, matematika beti bada arlo bat non gauzak ezin diren praktikotasunean jarri egunerokotasun batean eta pixkat istant ikusten da honexegatikan. Eta, nire intentzioa izan da pixkat, pixkat divertigarriago egitea eta kasu erreal batera ekartzea eta beraiek biziko duten zerbaitera ekartzea, ez? Nez eta bigarren mailan egon, noizbait, laugarren mailara iritsiko dira, eta, ikusiko dute zer dan guzti hau. Kasu honetan, proposatuetan izan da, postu bat, eta postu honetan zenbait produktu saltzen dituzte, eta, prezio ezberdina dute, eta unitate ezberdinak saldo dituzte, 3 egunetan zehar hau da asteburu bat iraundu txerri egun honek, ez? Eta zenbait ariketa proposatu ditut. Lehenengoan, salmetako ziren etekinak kalkulatu behar dute, bigarrenean errentegarrena eta etekin gutxien ematen dituen produktuak, eta, gero bataz bestekoak kalkulatzea etekinen aldetikan, eta azkeneko ariketa bat ere proposatu, diagrama bat egiteko, pixkat ariketa interaktibo bat egiteko, eta gero ariketa ekstrat proposatu dut, eta hori ja, irakorreko ez dute proposaturiko zea horri aldeetan. Baita ere, esan nahi dut, pixkat bisualago egiteko, eta nolabait divertigarriago egiteko, zenbait irudi itxartatu ditutela ariketa liburuetan, eta baita irakasleen liburuetan, eta, horrela, bisualago egiten nire ustez, erakargarriagoa ere bilakatzen da matematika, ez? Erantzunak ez dira oso zailak egia esan, batez ere, helburu didaktikoa izango ditzake, nolabait, egoera erreal baten aurrean, beraiek jakitea nolabait matematika kalkuluak nola erabili, ez nola aplikatu kasu erreal batera. Eta, antolaketa pixkat izango ditzake, lehenengo denboran, irakasleak azaldu beharko dituzke kontzeptuak erabiliko direnak, eta, gero jarduera nolabait, nik proposatuko nuke behintzat, lehenik eta behin talde txikitan egitea, lehenengo lau ariketak egiteko, eta gero, azken ariketa banak egingo dute, eta baita ere gero laugarren ariketa, hau da diagramana, banak egingo dute, bai eskuz edo bai ordenagailuz, berak nahi duten bezala ikategelan edo dena delako materiala erabiliz. Nire helburua behintzat honekin da nolabait ikasleek matematika erabilgarri bezala ikustea, eta azkeneko horrian nire ariketa hau justifikatu dut, nolabait argudiatuz, jarduera honek oinarrizko hezkuntzarako kurrikulumaren dekretuaren aurkitu daitezken 6 konpetentzia egiten dela referentzia, beraz nire ustez nahiko osatua dagoen ariketa da, eta matematikako kompetentzia garatzeko ezinbestekoa den zentzu matematikoa erabili behar dela, beraz nire ustez nahiko egitea dago proposatueten mailarako, eta ezakit oso ariketa osoa iruditzen zait, eta ebaluazioan, ulermena eta hobekuntza ardatz dituen jarduera izanik, ebaluazio jarraituari ekingo din ariketa da, zenbait matematikako kontzeptu elkarlotzen ditulako aldez aurretik ikasi beharko dituzketenak, eta baita ariketa honetan, gaienetan jardun ditugun ariketak eta konozimenduak praktikan jarriko dituzte, eta aurretik izan beharko lituzketenak, baita ere elkarlotuko dituzte. Eta horrela ikaslearen evoluzioa ere ikusi ahal izango da, eta nolabait ebaluazio esanguratsu bultzatuko da ikasleen gaitasunen garapena ahalik eta gehien sustatzeko helburuarekin, ez? Eta hau izan da guztia, espero dut zuen gustokoa izatea, eta zalantzarik baduzue berriro idatzi eta jarriko gara harremanetan. Mila esker nagatikan. Aio!